zergatik ez zea saiatzen El faro del silencio euskarara ekartzea. Ta Jorak ba, bueno, baietz eman zidan, ta hasi zen pasa zidan ba lehenengo atala edo lehenengo bi edo hiru atalak eta bueno, ba flipatu nuen, ez? Osea, ikusi nuen nire idazkera baino euskeraz. Nire pena ematen dit euskaraz idaztea ez, bueno, pizka bat ez dago nire, osea, no está en mi alcance, ez? Ni, bueno, ba, euskera zitzen dezaket, ikusi dezake zuen ez, baina, bueno, ba, ez daukat, gazteleraz daukadan, ba, saletasuna, ez? Orduan, ba, Aioraren hitzak ikusi nituen eta pentsatu nuen, ostras, ba, hau lortu dugu. Eta orduan, bueno, ba, Elkarrekin hitzen nuen, Xabierrekin, eta beraiek, bueno, ba, ausartu ziren baita, azkenean, ostras, alako itzulpena ba, egitea baita da dirutza, eta bueno, ba, beraiek bere ala ikusi zuten, ilusioak jarri zuten baita, eta bueno, ba, niretzat da pizka bat, ba, amets bat lortuta, ez? Nire lehenengo itzulpena euskeraz izatea. Orain badakit, nire liburuak aterako direla baita Europa mailan, ba, frantsesez, alemanieraz, polonieraz, holanderaz, nola izan dut? Bai. Holanderaz, italierraz eta serbierraz, ez? Eta bueno, ba, badaude beste hizkuntza batzuk bidean. Baina, klaro, lehenengoa euskara izatea, baina etxatzen oso garrantzitsua. Eta, bai, lehenengo liburua, El faro del silencio, lehenengo hizkuntza euskara, ba, benetan dela, ba, amets bat, ba, lortu.